Niretzat euskara da emozionalki bizitzeko aitzaki perfektua. Eta Madrilen nola egiten duzu euskara erabiltzeko? Ez dut erabiltzen. Madrilen ez da erabiltzen? Etxean. Zure alabekin? Bai. Eta gainera, gertatzen dena da sortzen direla kodigo bereziak, ez? Maite zaitut, zurekin nahi dut, pozik nago, lako egoera oso bitxiak eta politiak. Bai, edo sentipen sakonenak esan daiteke, ez da? Eta alabek egiten dute euskaraz? Bueno, txikiena agian oraindik ez. Eta nauziak bakarrik nirekin eta momentu berezietan. Ni saiatzen naiz euskara izalda dila zerbait bizia, baina emozionalki bizia. Begira, nola da hizkuntza azkenean, ez den esaten genuen dela nortasuna, direla emozioa, beti saiatzen naiz antzineko gauzetara heltzera, ez behar ditut. Heldutan ikastia euskara, ez da erreza. Niretzat meritua dauka kristona, nire guraso biak, aita zein ama biak euskaldun berriak dira. Bai. Ama hil zan, baina aita jarraitzen du eta euskaltegira junda, da juten da posik. Eta zu, Sevillana bat, baina zer bultzatzen zaitu euskara ikastera, baina... Herri batean, bizi baldin bazara, bere hizkuntza ezagutu behar duzu. Hori da, nire ikuspuntua, noski, baina... Eta badoka zer ikusirik euskarak eta zure maitasunak norbaiten gandik, esan nahi dut, maitasunak eraman zintuen euskara ikastera, ala bakarri jakiminak. Bakarri jakiminak, baina, bueno, agian maitasuna baita ere, baina... Baina ez maitasuna pertsona baitekin, baizik eta kultura batekin, hori da. Hasi nintzen, gero eta gehiago maitatzen, kultura hori, eta, bere, ez dakit, baina bere jatorrizkoa edo pilar bat esan daiteke bere hizkuntza dela. Hizkuntzaren zehar, are gehiago ezagutzen duzu kultura. Nortasuna, jendea... Nortasuna, jendea, ohiturak, ez dakit, daintzak, tradizioak, dena. Euskara hitz egitea horrela, hain ondo, zenbat urte... Hain ondo? Bueno... Hasi zineanetik zenbat arratu duzu, gutxi gora bera, Bai, urte bete. Urte betetan, bakarrik? Urte betetan, bai. A ber, txin. Oain dela urte bete, ez zenuen bat ere euskararik hitz egiten? Ez. Bueno, bakarrik eskerrik asko, agur, baina orain dela urte batzuk, baita eskerrik asko kaixo eta agur ere, guztiz ez ezaguna ziren niretzat, Nire esango nuke mamia dagoela gogoa edukitzean. Eta lan egitean, noski. Ni suposatzen du jendeak esango zizula, oso zaila da euskara ikastia. Bai, hori da aitzakia. Eta horregatik, ni enintzen hasi lehenago ikasten. Jendeak esaten zidalako oso zaila da, Reyes, ezinezkoa da ikastea. Nik badaramat nire bizitza osoa saiatzen eta ezin dut. Jolin, eta ja, azkenean, eta, nik esan nuen, zertarako ikasi, zertarako ez, baina gero ja, esan nuen, ni saiatuko naiz nire kabuz. Hain zaila den, desberdina dela, esango nuke dik, eta horregatik hain zaila da, baina hori aitzaki bat da, aitzakia merkea gainera. Oso, gustatzen zaitu hori niri, aitzaki merkea. Bai, hori da. Eta merezi duela argi dago. Arrazoi garrantzitsuena agian izango litzateke zuretzat hizkuntza-harri baten nortasuna dela, eta zuk horrela ulertzen duzula. Hori ulertzen den momentuan, nik uste dut hori dela motorrik garrantzitsuena, ez? Bai. Bueno, azkenean, gogoa, hor dago koska. Gogoa baldin badaukazu, aurkituko duzu denbora. Agian zuke ezakit, baina gogoa daukazu gimnasiora joateko egunero, eta topatzen duzu, ezakit, zure momentutxu, ez da? Gauza bere euskararekin. Agian beharko duzu urte bat, 2 urte, 10 urte, berdin zait, baina mamia da ikastea. Urte bete euskaldegian matrikulatuta ikasi duzu euskara. Horrela, gainera. Bai. Ni, egia esan dizut, ni arretuten nau. 12 betetan ikastia euskara hain ondo. Ikasi dudana urte bete izan da, baina ez du dena ikasi, noski.
falta zait asko, eta, bueno, horregatik, asmoa da jarraitzea euskaltegian, Ni jarraituko dut, ikastar honetan.